Agurtu nahi genuke idoia mendi Euskadiko alderdi sozialistako idazkari nagusia egunon. Egun Gaurre... eta zorionak. Zorion. Irratian lan egiten duzun guztioi eta beste aldean gauden guztiko orida, ere bai. Hori da, beste aldean zaudeten guztientzat eta irratia egiten laguntzen diguzuen guztientzat ere bai. Bueno, gaur egun erabaki garri izango du Espainiako gobernuak, estatuko aurrekontuen aurkako osoko zuzenketak pozkatuko dituzte, eta azken orduko miraririk badago gobernuari itzuli egingo zaizkio kontuak. Eta hortaz, Idoiamendia mendia, utezkunde horokorrak aurreratu beharrean izango da derrigorrez Pedro Sánchez? Bai, noski, e, presidenteak beti argi esan du ez, aurre kontuak ez ba daude, ba, nola ez, e, denbora murrizten da ez. Esan izan du baita ere, ia orain arte legealdia gortzeko borondate irmoa zuela. Bai, noski, eta aurrekontuak dira eredu aipagarriena, ez? Hor e, dago nola e, buelta ematea e, Rajoi egin zituen murrizketen, murrizketa guztiei, ez? Eta nik uste dut hor dago baita ere beste Espainia ezberdin bat, ez? Em, elkartasun gehiago sufritu gehien izan diren e, pertsonentzat e, laguntzak, e, ba, kopagoa kentzen da, osasun unibertsala berreskuratzen da, salario minimoa igotzen da, gainera igoera historiko batekin. Ja da pentsioak... kampainan zaudete, ez? Ez, ez hau de kampainan, <laughs> baina da egia da, hau da, dira oso aurrekontu honak, eta gainera e, kuriosoa da, direla gainera, oberenak, azken urteetan egon diren, baino oberenak Kataluniako jendearentzat. Agian da, ez buruzagientzat, baina bai, jendearen txat. Eta Nolana guri, ere, bai. nagusiena da, jendeari problemak e, bai, irtenbideak e, bilatzea eta bizio hobeago bat emotea ez. Nola nahi ere, zaten nuen ez dakit ordu honetan, zentzurik bagote duen ez da? Aurre kontu oien mamia zitze egitea, iaia hautezkundeen ir, aurrera penen iragarpenaren aurrean gaudenean, zuk uste duzu iragarpena gaur bertan etorriko dela? Ez dut uste, baina nik uste dute bai garrantzitsua dela hitz egitea politika, benetako politikei buruz, ezke hainbeste zarata dago. Bai, e, Espainia politika mailan, e, nazio, nazio mailan, e, ba, eskuma zarata gehiegi ari da sartzen, eta nik uste dut euren helburua da, hitz egitea zaratari buruz eta ez politikei buruz, Eta beste batetik, e, ba, katalenen buruzagien eskutik baita ere, zarata gehiagi sartzen ari da, eta galtzen dugu perspektiba nagusiena, ez? Eta dela e, nola e, berreskuratu, berrezkuratu eskubide sozialak eta murrizketei buelta ematea. Hori da garrantzitsuena, egia da guk gaudela politika mailan eta politika egiten egunero, baina e, jendea dauka bere eguneroko bizitza eta nik benetan, eh, nik nago politikan konpromiso batekin eta da bizi hobe bat ematea jendeari, nire eskuan badago. Eta gero baita ere, ba, nola ez, irtenbideak bilatu behar ditugu konflikto politikoentzat, mm. elkarrizketa politikoaren bidez, nola ez Noski guk beti defendatu dugu, elkarrizketa politiko hori eman behar dela legalidadearen barruan. Ez? Eta autodeterminazio eskubideaz ere hitz egitea. E, Kataluniako alderdi independentizek eskatzen zuten moduan hori ezinezkoa zen. ez nahi dute hori, gobernuaren agendan hitz eurek eskatzen zuten bezala. Hori legalidadetik kanpo dago eta hori argi esan dugu guk gobernuak gobernuak beste gauza bat da gero alderdiak legebiltzarretan, ze gaiei buruz hitz egiten dute. Adibidez guk gure Eusko txarrean, alderdi nazionalistek, bai Eusko Alderdi Jeltzalea, bai Euskal Herria Bildu, erabakitze eskubideari buruz hitz egiten dute, planteamendu bat egin dute, ipini dute gure estatutoaren berrinkuntzan e, bere baseetan hor dago e, erabakitze eskubidea, bueno, gauza bada eztabaida politika legebiltzarren eta proposamenak eta beste gauza bada jaurlaritzak zeri buruz hitz egin aldute. Eta, aurre... eta hori dago e, Espainiako gobernua eta Kataluniako gobernua hitz egin behar dute, ba Konstituzioaren barruan, markoaren barruan dauden e, ba, gauzei buruz eta estatutoan barruan dauden gauzei buruz. Eta horrezagaitik baita ere, lehenengo bider eta e, aurrekontu hauetan e, e, betetzen dela Kataluniako estatutuan dagoen konpromisu bat, eta da inbertzio publikoa Katalunian uste dut direla bederatzireun milioi euro. Pillo diru ba da, eta hori oso na da e, Katalunian bizidiren entzat, eta agian, ba, hori bosta sola. E, zaie e, Kataluniako buruzagei, Eskerra Republikana eta PDKTI. Nahi dute gehiago, ba, bueno, politika egin eta bere laberintoan hor ibiltzea denbora guztian, ez? Eta hor daude galduta laberintoan, baina e, tamales, ba, galduko dugu aukera oso ona, ez? Ala ere, eh, Rajoiren gobernuarekin egoera noraino tenkatu zen ikusita, ez? Ja da Madrilen eta Barcelonen arteko elkarrezketa giro bat sortzea hori berez ikusi zen aurrera urrats bezala, ez? Baina Espainiako gobernuan zela, ez da entzun da, e, edo Montero atzo berriz autodeterminatzea eskubidea ez dela sekula negoziazioaren mai gainean izan, ez da gobernu honekin egongo ere, orduan zerta hitz egin? Hombre, jakin Kataluniako alderdi independentistek esaten dutela herritarren euneko laro gehia dagoela erabakitzeko eskubidearekin eta horratzera ezin dutela egin, zerta hitz egin mai horretan? Hombre, agi, argi dago eh, Katalunian ez dagola gehiengo bat eh, autodeterminazioaren alde, ez? Orduan, eh, dago dago alako, parlamentuaren gehiengo bat alkatu, bai, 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 dago parlamentuaren gehiengo bat eta eh, jendea askotan bozkatzen du eh, alderdi nazionalistak, baina ez dira autodeterminazioaren aldekoak. Eta guk beti esan dugu alako konsultak ez direla irtenbide on bat E, problementzat. Eta hor, eredua daukagu e, erresuma batuan, zelako lioa daukate, Ez? Brexitaren, e, brexitaren e, eskutik. Ez? Orduan, Eta, itza ez ematea da aukera honena, ez nahi dute ez sartze horrelako korapiluetan, brexitaren moduko korapiluetan. Hombre, e, nik ez dut uste olako e, konsultak, e, obetuko dituztela, e, kondizio laboralak Kataluniako iritarrentzat. E, gogoratu behar dut Katalunian ospital asko daukate planta asko itzita. Bere atentzio primarioa benetan penagarria da. Umeak daudela e, txaboletan ikasten eta ez ikastetze propioetan. Eta hori horrela da, orain dela amar urte eh? Orduan, eh, nik uste dut badaudela gauza asko, uh -huh. eh, egiteko eta konpontzeko Katalunian eta elkarrizketa politikoa egitea, egiteko eh, konstituzioaren markoaren barruan eta eh, elkar bizitza eraikitzeko azken finean Kataluniaren artean eta Kataluniaren barruan baita ere, aklaratu behar dira. Nik uste dut hemen Euskadin egin dugun moduan bezala. Hau da, guk Euskaldunen artean konpondu eta adostu behar dugu nola nahi dugun E, eraiki gure elkarbizitza. Eta Katalunian ere horrela izan behar da. Euren artean konpondu behar dute, baina marko, marko politikoa da daukaguna. Eta horren barruan nik uste dut egin aldirela gauza asko elkarbizitza hori eraikitzeko eta batezbe Katalanen bizitza hobetzeko. Hmm. Zenbaten aino du negoziazio edo elkarrezketa prozesu hori etetea Santsesen gobernuak kolongo manifestazioak. Zenbaten e, kolonen eskuinak eskatu zuenari kasu egitea ez da Sánchezek hartu duen erabakia elkarrezketa nego e, Hombre, ba, egun e, aurreneko egunetan erabakia hartu zutelako, ez? eta et, eta erabakia hartu zuten katalaneko alderdi e, nazionalistak esan zutelako, e, ba bueno, e, ez ematen baldintzak elkarrizketa maiori martxan ipintzeko. Ezirelako betetzen euren baldintzak, eta orduan gobernua esan zuen argi eta garbi, ba, baldintza hoiek edo baldintza batzuk, e, eh? ez zutela eh, inoiz eh, onartuko, eta orduan ba, bueno, hor bertan bera geratu zen. Errelatoraren figura... Gero etorri zen manifestapena, baina e, eh, nik uste dute erabakia e, eh, aurrera goa eh, hartu zen. <hum> errelatoraren figura zukulertu zenuen. Bai, ni kulartu. Zu kulartu zenue. Ze Patxi Lopezek elkarrezketa baten esan zuen etzuela oso ondo ulertzen zertara zetorren eta gero pesoe barruan ikusi genuen ez dakit zatik eta esan daiteken, baina hainbat ahotsa altza zirela errelatoraren figura horrekin asaldatuta eta horren inguruan kritika oso gogorrak eginez, ez? Felipe Gonzalezena eta beste hainbat baroiena badago zatiketa alderdi sozialistan Kataluniako hauziaren irtenbideren inguruan, edo es. alderdi sozialistaren usten badidazu eskuina da. Sánchez en dena. Nik uste dut alderdi sozialista guk modu batean gara konstituzioaren aitak, ez? Eta zentzu horretan em, guk defendatzen dugu Espainia anitz bat eta plural bat erkidegoetan oinarrituta eta hortan sinisten dugu eta gainera sinisten dugu eh pasa direla 40 urte eta gauza asko ikusi ditugula 40 urte hauetan eta gure proposamen politiko nagusiena da erreformatzea konstituzioa, ez? Beste berrogei urte elkarbizitza eh, modu baketsu batean eraikitzeko eta izateko ez. hori da. Eta hori oso partekatuta dago eh, pesoen barruan ez, gogora dezagun nola egin genuen granadako txostena, orain delaia, ja, ba, ia zazpi urte. Eta hor dago gure irizpide politiko nagusiena, eh lurraldetasunari buruz, ez? Eta hori partekatzen da Alderdi Sozialistan eh e, ba adierazpenak eta euurake azaldu dute edo azalduko dute ez, nik azaltzen dut nire hmm. e, irizpidea nire iritzia eta sozialisten iritzia ez, eta nik ondo ulertu nuen e, gobernuaren proposamena, Eta nola bait e, ulertzen dut euskaditik, ez? E, nik uste dut e, alderdi katalanak guk egin dugun moduan hemen euskadin konpondu behar dute euren artean, adostu behar dute, zaiatu behar dira adostasun hori bilatzen euren artean, eta e, bueno, ba, laguntza ulertzen badute ona etortzen ondo etortzen saiela ba bueno ba, zergaitik ez ez nik uste ezin duzula ez eztu du, eh primeran hmm. aprilaren 14a aprilaren 28a edo maiatzaren 26a Ba, auskalo presidenteren eskumena da, orduan, e, bera bakarrik daki eta bera bakarrik hartuko du erabaki hori. Monkloako ez? iturriek, azken orduetan zabaldu dutena da, apirilaren hogeita zortziko aukera nola nahi ere, zure ustez, egoki gualitzateke, izan edo hogeita zortzi izan, maiatzaren hogeita zeiko hauteskundetatik aparte izatea, hautezkunde hori korretakoa? E, konbentzituta nago, e, presidentea eta alderdi sozialista eh, hartuko dutela erabaki onena. Bai, baina ez? galdetzen dizut Euskadiko alderdi sozialistaren interesetatik begiratuta. Ez, kegualitzat... ez, da nire, ez da nire eskutik etorriko eta bueno, e, nik eman diren bileretan nire iritzia eman nuen, tokatu zenean eta orain tokatzen zaie eurei erabaki hori hartzea, ez? Nik zentratuta nago eta denok dakizue E, udal eta foru hautezkundeetan, gure hautagaiekin ba, programa elektoralak hmm. eginez, eta hortan hortan nago, idazkari ba, nagusi bezala. Hortaz ulertzen da, horretan zentratuta dagoen idazkari naguseri etzai olako meni, Espainiako giro politiko hori guztia nahastutzea hemen defendatu nahi dituen interesekin. Baina nahastuta egongo da. A ber, ezke... Eh, klima politikoa eh, hain zaratatzua denez eh, oso zaila da eh, hori eh, ahastea. Bai aurreratzen badira, bai ez badira aurreratzen bai udazkenean ematen badira, aber e, klima hori egongo da. denbora guztian egon zen Andalusiako hautezkundeetan eta gero e, klima hori gero eta zarata gehiago ez, joan da hartzen ez, e, martza gehiago joan da hartzen. Orduan e, ez gara hor e, aparte izango ez. E, orduan. Ez baina aparte izatetik norberak bere interesak defendatzeko aukera izatera bere lurraldean ez? beste bueno, interferentzia hori gabe. Nire alkateak eta nire utagaiak eurak euren eztabaidetan e, ipiniko dutela mai gainean euren proposamen politikoak, bere hiritarrentzat eta e, bere lurraldeko kokideen txat, ez? Zuk eta, ez duzu baztertzen maietzaren hogeita zeiko superrigandaren gandaren aurtaz? Ez ki hori bakarrik e, presidentea erabakiko du. <laughs> Erabakiko duela badakita badakit zuk zer uste duzu. Ja, baina ez, ez da garrantzitsua nik zer e, uste dudana, baizik eta zer erabakiko duen e, gobernuko presidenteak. Ez, alderdi sozialistak, Euskadiko alderdi sozialistak iradoki dio Espainiako gobernuko presidenteri egoki ualitzatekela bi hautezkunde itzorduak banatzea? Nik uste dut gauzak eh, asko aldatu dira eh, azken eh, asteotan eta nik uste dut pultsoa ondo hartuta dauka eh, Pedro Sánchez. Nik oso baikorra ikusi nuen eh, Pedroke Pedro ke pasadan eh, larun batean bai. eta bueno, konbentzituta nago bat hartuko duela. Espainiarako eta baita ere alderdi sozialistarako. Ez digu zure antzungo. Ez. Ostaz, e, <laughs> ez, ez da nire. Eurertzen du zure interesa. Eh? Baina, ez ez danerea, <laughs> da nire. Da, seguruenik entzuten ari diren jende gehiara bai, nirena, baina, ikustea. Euskadiko duzat. alderdi sozialistari berdin ote zaion interferentzi hori Espainiakoa edo nahiago ote lukeen bere interesak defendatzeko bere esparru propio. Baina ez que interferentziak egongo dira. Behin eta berriro. Begira, gure elkarrizketan, seri zer, buruz iburuz hitz egin dugu. Hitz egin dugu Espainiako politikan bai. zer jasutzen ari den, eta ez dugu hitz egin adibidez, ba, ostegun honetan, e, gure Eusko Lege Biltzarrean aprobatuko direla ziurazki. Baina ni badaukat interesa horretan ba, ere hitz egiteko. Lege garrantzitsu batzuk gure Euskal bai. jendearen txat. Eta hitz egin dugu, eh? baina aurrez, jarraituta e, eh, jarri atzo, ez dakit entzuntzen nuen, Albert Rivera, Ziudadanoseko burua, Zure izena aipatu gabe zutaz. Entzuntzen nuen? Ez. Mira, a mí lo que me avergüenza es que sus líderes políticos brinden con Otegi. Eso sí que me da vergüenza. Hau izan zen, e beste hau este que alderri sozialistari leporatu ziona, ciudadano leporatu ziotenean ultraeskuñarekin bat egitea. Berriz ere dago, gabonetako elkarte horretan Arnaldo Tegirekin batera, eta Andoni Hortu Zarretalander Martínezekin batera egindako afari horretako argazkia. Bueno, eh, eskumak beti erabili dute guztia, ez? Eta nik uste dut lehenengo esan behar dudana da, lexiori bapes Euskal Sozialistei eh, terrorismoaren eh, ba, gure posizioak oso argi egon dira beti. Eta guk hemen beti egon gara, askatasuna defendatzen eta konstituzioa defendatzen, horrez egaitik utzi ditugu hainbat eta hainbat alderdikide bidean. Eta eurak non ziren, momentu haietan, ez? Eta orain, orduan nik lekziorik bapez. Eta bestetik, ba, ez gaitu harritzen, ez? olako erabilera emanez, bai alderdi popularraren eskutik, bai e, ciudadanos, en fin, hau beti egiten du eskuma egin zuen, egin zuten zapaterorekin, egiten dute orain gurekin, eta hori da euren e, politika egiteko modua, hmm. baina garrantzitsuena da, eta nik uste otori argi eta garbi daukate e, espainolak eta euskaldunak, e, sozialistak etarekin amaitu genuen, ez? Eta e, orain elkar bizitza eraikitzen ari garela oinarri etiko batzuetan sozialistek hemen Euskadin. Eta hori da garrantzitsuena. Beintzat hemen bizi garen ontzat. Zure blogean idatzi zenuen e, bere garaian, polemika hori piztu zenean Rodriguez Ibarrari inoiz ez nauzue aurkituko terroristen alde, jalean doa ipatu zenuen, baina ez da terroristen indultua eskatzen galauziari lotutariko zinen. Bai, noski. Pesoeren sektore batek galen aurkako ibilbidea behar bezala egin gabe daukalako zure ustez? Nik beti eukidut dut e, posizio oso argi. Galen aurka, triplearen aurka, etaren aurka, edozein terrorismo motaren aurka. Nik uste dute indarkeriaren aurka eta indarkeri terroristoaren aurka oso argi e, izan behar zara eta nik beti izan naiz. Eta horrez egaitik, komentari hori egin dut ez bakarrik e, idazki horretan baita ere beste adierazpen batzutan iraganean, ez? Jaurlaritzako bide batez bizikidetza idazkaritza eren egun programa berregiten ari da, Euskadiko Alderri Sozialistaren arabera, zer aldaketa jaso berko lituzke? Bueno, e, idazkaria badauka gure ekarpenak, E, berarekin bilduta egon gara eta bera da e, gestionatu behar duena, bera da arduraduna arlo horretan eta bueno, e, espero dugu e, produktu on bat egitea, segure helburua eh egiten badugu e, unidade didaktiko hori da E, terrorismoa deslegitimatzeko, ez? Eta hori da, e, lortu behar duguna e, unidade didaktiko horretan gure gazteak ez bakarrik e, ezagutzea zer jaso zen gure herrian baizik eta inoiz, zenla e, izan zilegi beste bati e, bizitzak entzea idei baten, baten gatik, ez? Orduan hori da egin behar duguna e, lortu behar duguna, ez? Unidade didaktiko horretan itxiko dut parentesia, eh, Riberaren adiazpen horretatik abiatu dena, nola jarraitzen hasi zara edo ari zara atzo Kataluniako buruzak independentisten aurkazitako epeik eta hausitegi gorenean? Bueno, ba, ni espero dudana da eh, prozesua, bueno, nik uste do gardentasun osoz eh, ari dela ematen, telebistan edonork ikusi aldu, hori nik uste dute oso erabaki ona izan da, e, eh, hausitegiaren aldetik, eta, bueno, nik beti esan eh, dut, eh, eta entzun didazue askotan, nik zinezten dudala Espainiako justizian, justizia independientea eta kalitatezkoa dena, eta espero dut, ba, bueno, eh, erabakia, E, ba frogatu frogatzen denatik e, abiatzea, ez? Orduan e, bizta orala daukagu orain eta bizta orala horretan frogak astertuko dira eta frogak, bueno, ba frogatuko dute etxo batzuk eta e, gero, ba hortik etorriko da sententzia. Defentsak esan zuten Espainiako gizartaren porrot bat dela epaiketa hori, ezta? e, neurri batean erabakitzeko eskubideren gainetik jarri izanagatik Espainiaren batasuna. Bueno, nik uste dute defentzen aldetik atzo entzun ziren e, eh, diskurtso politiko asko eta juridiko gutxi, ez? E, bortuan, nik uste dute prozesu honi buruz e, hitz egiten dugunean, nik uste dute, ba, bueno, espero duguna, eto, behintzat nik espero dudana da, eztabaida juridikoak ematea eta argudio juridikoak. E, eztabaida politikoan guk beti esan dugu, ez? E, Rajoi e, utzi zituela pillo urte elkarrizketa politikoa bertan bera, e, hori Espainiako gobernuaren aldetik eta Kataluniako erakundeen aldetik, ba bueno, eskapada ero bat e, hasi zuten, eta amaitu zen, ba bueno, e, independentziaren adierazpenarekin, ez? Eta nik uste dute eh ba bueno, orain gaude, gauden momentuan, ez? horren ondorioz Joan den e, Joandene, eta orain bai zukait naizen zenuen bezala inor gutxi espero zuenean elkarrekin Podemosek iragarri zuen abstenitu egingo dela. Jaularitzako aurrekontuak eguneratzeko bigele lege proposamen aurrean, herri langileen soldaten eta dirusarrerak bermatzeko errentaren igoerek aurrera egingo dute zer deritzo zu? Elkarrekin Podemosen erabakiari? Bueno, guk beti defendatu dugu e, eh, aurrekontuen eztabaidaren momentua pasatu zela, ez, hau da hori eh, eman behar zen eta eman zen abenduan, azaroan eta abenduan, eh, bueno, oposizioko taldeak e, eh, ba, bueno, alako muro bat egin zuten eh, gobernuaren proposamenen aurrean, eta gero gobernua erabaki du alduena, eta da eh, ez... Eh, Ez, eragin txarra izatea e, iritarrentzat e, eta horrezegaitik atera ditu e, proposamen hauek hobetzeko langile publikoen soldata, hobetzeko eskola konserta e, ba, bueno, diru montantea eta horrezegaitik e, egin dugu egin duguna ez eta beti eginda egin da horre, horrela ez e, niri asko harritu zidan eh, pasadan asteotan egon zen eztabaida komunikabideetan eta oposizio taldeen eh, artean, ba esanez ezela ba metodo ona onarik, ez? Eta bueno, hori da eh, daukaguna pautatuta e, eh, legebiltzarrean eta horri horrela eginda e, eh, beti iraganean, ez? Ez baduzu aurrekonturik, baina badaukazu diru sarrera gehiago eta gure kasuan badaukagu diru sarrera gehiago erreforma fiskal on bati esker, ba, bueno, hori aprobetsatu behar dugu hobetzeko e, gure jendearen e, ongizatea eguneroko bizitzan, ez? Horrez e, igoera, soldaten igoera eta kontzertu e, eskolarrak e, eskolarren igoera. Bai, e, gizartekin meneko ikastetxako taku irakaslei e, eragiten dien arauaren tramitazioa, zorretaz Partidu Populararekin negoziatu duzu, eh? En, ez da negoziatu, e, hau da, azaldu egin da, azaldu egin zen, e, zailburuaren aldetik, e, talde parlamentarioi, parlamentarioi ze, zeukan e, bere baitan e, lege bakoitzak, ez? Hori da emandana, esaten dudan moduan, ez da baidaren, e, denbora, pasatu zen, hau da, e, ezta bai da, baida, e, enmendakinen EPA hori e, eman behar zen azaroan, eta ez, ez orain, orain beste momentu prozesal batean gaude, eta da, e, nola e, bideratu diru zari, zarrera gehiago oiek e, jendearen bizitza hobetzeko, ez? Eta Meritxel batet ministroak eta Josu Erkoreka Gernikako Estatu dotik falta diren eskumenen negoziaziorako egutegia dostu eta gero otxail honetan bertan lehen zazpi transferentzien proposamena egin bertzuen ministerioak bi e, dagoeneko biren agiriak iritsi zaizkizue. Eta hoiek aztertzen ari ez da? Febe eta aldiriko trenena eta parte farmazia produktuena? Bai, eh, eldu dira lehenengo txosten horiek eh, ministeritzatik eta astertzen ari dira Eusko Jaularitzaren eh, zailburu ordean. Baina dagoen, kojuntura politikoan ikusten duzu egutegi honek aurrera egiteko inolako aukerarik? Bueno, guk saiatu behar gara lan egiten eta betetzen gure egutegia eta... E, nola bait, e, gure lana e, zinda aldatu, ez, e, klima politiko bat dagoen lako e, kongresuan, ez? Nik uste jaurlaritzak bere eguneroko bizitza daukate eta hortan... E, Baina bizkor, bizkortu egin beharko da erritmoa, esan nahi du, eta prilaren hogeita zortzen hautezkundeak badira, horrek esan nahi du, e, korteak desegiteko aldez aurreko epeak beteta, martxorako korteak desegin eta oso denbora gutxi, ez, hilabete eskaz geratuko litzateke, ez, egin nahi dituzen aurrera pauso guzti hoiek egin alizateko. Gaur, gaur egun ez dakigu, noiz izango diren hauteskundeak, noiz disolbatuko diren gorteak, orduan guk gure beharra da e, jarraitzea lan egiten, elburu hoietan, ez? Eta, bueno, ba, hortan dago E, erkoreka jaunaren e, zaila ez, lantzen txosten hoiek. Utsi da zuazken galdera bat egiten lanabaleko langileak etxita agertu ziren larun batean, Pedro Sánchezek hartu etzituelako, Reyes Maroto Industria Ministroak esan ziren irualdeko bilera egingo zuela, jaularitzarekin eta langileen ordezkariekin, bilera horrek badauka datarik, baduzu informaziorik? Bueno, langile, eh, lanabaleko langileak eh, euki e, dituzte eh, bilo billera bai industria ministrarekin bai e, gure alderdiarekin euskadin eta e, pedro sánchezekin baita ere egon ziren e, orain dela urte bi eurekin bilduta bilbonez, eta Pedro Sánchez dago oso oso ondo informatuta, eta detaile guztiak ezagutzen ditu, lan egoerari buruz, eta reies maroto eta bere taldekoek, E, eukiko dute bilera bat lanabaleko ordezkariekin, ez? Eta dakizuenez, eta dakidanez, e, bai eusko jaularitzaren aldetik, eta bai Espainiako gobernuaren aldetik, medio guztia jarri dira irtenbide bat lortzeko, baina zailtasun asko eh, topatu dituzte. Esaten didatea agurtu egin bertza ditu joan den larun bateko itzordua ipatu duzu, Alferredo retortiloren aldeko mitina barakaldon, retortilo jaunak berak esan zuen amabos bategunen buruan utziko duela jaularitzako turismo zaila. erabakita daukazue bere ordezko sailburua pastorren izena aipatzen da, hainbat pasilloetan? Bai, nik badaukatera bakitan, nor izango da, bere ordezkaria bai, noski. Jose Antonio Pastor momentu, izango da? Momentu aproposonean izango dut eta publikoki ezagutuko duzute. Konforme, bai doi amendia, pesuzkadiko ezkerrako idazkari nagusia ezkerrik asko. Nagur, ezkerrik asko. eta